Pasaiako herritik dator notizia, zezen bat izan dala genioz bizia. Kontatu zera nua bistan ikusia, alegratzeko triste dagoen guztia. Santiago eguna Pasaian seinale, ailegatu ez dana egin dezan galde. Hasieran kendia zezenaren alde, azkenian ez zira arrimatu zale. Itxasora salta da igari, adarrak besterikan ez zuen ageri. Bakeroa begira bere zezenari, eseri ta janditu 3 libra hogi.
hiru komertziante plazatik kanpoan, pospolo tabarkio labana tratuan, pareta egon arren amaroin altuan, pamparroi pasatu zan putzura saltoan.